eta behin eskerrik asko gurekin gaur ekitaldi honetara hurbildu zareten guztioi. Ilegalizazioak, debekuak, zensura, eskubide zibil eta politikoen bortzaketa guztion begibistan dago. Asko gara, egoera hau sufritzen dugunok. Era ezberdinetan. Iragana tirokatzen hasten badira, ez dut atzera egingo. Ni neu, Carmen Amezoa naiz, berrizko zinegotzia. 2007ko hauteskundeetan aurkeztu nintzen ANV-ko zerrendetan. Eta aukeratuak izan ginen. 2008an ANV ilegalizatua izan zen. Ilegalizazioa ematen denean, sentitzen duzuna da, orain ja punto de miran gaude. Horrek sortzen du kezka, urduritasuna, eta ez norberangan bakarrik, bai eta ere ingurukoek, familian. Badakizu, hemendik aurrera edo zer gertatu alda. Adibide asko dauzkagu, hitz egiteagaitik kartzelan daudenak. Orduan lehenengo eta behin urduritasun hori. Bigarrena, talde bari geratzen zara. Zure taldekidekin biltzea ilegala da. Zurekin proiektu politiko berdinean daudenekin biltzea ilegala da. Ezin zara bildu, kartzelaratua izan alzara horregaitik. Ezin zara ordezkatua izan. 4 urtetarako aukeratuak izaten gara. 4 urte horietan arazo desberdinagaitik gutariko baten bat utzi beharren, udaletzea utzi beharren sentitu alda. Arrazoi desberdinagaitik. Bat gutxiago gara. Partidua ilegalizatua izan da. Nahi dute pertsonak ere ilegalak bihurtzea, ideiak ere, hori ez dute lortuko. Horregatik sortzen da adierazi Euskal Herria edo adierazi ekimen herritar hau. Egoera horri buelta emateko. Horregatik pentsatu genuen Durangaldean ere ekimen honekin bat egin behar genuela. Eta berrizko udalaren implikazioaz zuen gana ekarri dugu adierazpen askatasunaren aldeko oihu hau. Eskerrik asko da meri. Arratsalde on denoi. Eskubide zibil eta eskubide politikoak bata besteen onduen idatzita irakurtzen direnean, pentsatzen da bata bestearen euskarri direla, ez? Baina tamalez, behin inok nire esperientzatik lan mundutik askotan ikusi dut baten jarduerak bestea zapaltzen duela, ez? Eta uste dute gaur eguneko kontekstuan eta gaur egun krisi ekonomikoan hori nabarmen agertzen dela, ez? Eskubide zibilak ordezkatzen ditugun sindikatuak tresna izanik eta gehiago sindikalak hainbat eta hainbat proposamen egin arren, ez direla inondik inora kontutan hartzen, ez? Eta aldi berean, gizarte oroak, gizarte gehiago ordezkatu zuen bai, beharrezko ez diren ikusten proiektuek nola inposatzen diren ikusten da, ez? Eta kontestu honetan gauza bizek lotuta dira, da ikusten dira kontrasan bizek, ez? Hainbat neurri hartzen direz, presupuesto bajatuz eta krisialde ekonomikoari aurre egiteko, horrek azken baten egaten dau eskubide batzuk norbanakunak zapaltzen direla, eta gero inposatzen diren proiektuek, eta hor dau, HTB, horrentzako ez daulako inuko diru arazorik, ez? Eta azte honetan bertan, irakurri izan da prentzan bertan, hemen eskualdien Abadiño eta Durango arteko tramo horrepeia, obrak, nahiz da ondino asko jota dira amaitzeko, hauneko 15-eko presupustue gehituko dala, ez, lehen ondaretik, eta bat jakintza ametuko da, ez. Dana ala, panorama hori izan dabe, uste honik herri honek beti jakintzen dauela erantzuten, eta nahiko neko bai aipatu behin baserri mundutik behintzat, bi adibide, markatzen da bienak apur bat,
inposaketei pixka bat zelan aurre egiten zaken, ez? Eta bata da Euskal Herriko Laborantza Ganbarak, aste honetan bertan ere garaipen handi bat ekin dauenak, eta beste bat hemen Bizkaian egin doan proiektu bat, eta justo hemen berri zen herri honetan eraikiko dan erraldiltegiak, ez? Azken baten proiektu horiek badaukilako amankomunezko ezaugarri batzuk, alde batetik inposaturiko proiektoi aurre egiten dutzielako, eta bestetik nolabait ere ikuspegi sozial zabal bat ordezkatzen darilako. Sorterrian eke susten du, sustraiak handituenak! Eta Gernikako arboloren sustraiak gure sustraiak dira! Hori, ongi dakite menperatu nahi gaituzten horiek! Espetxean egon da, eta udalbiltza hauzian epariketaren zai edo gaudenetaiko bat. Zergatik hori dan hori, zergatik espetxean egon eta oraindik auzipe baten egotea. Euskal Herriarentzako lan egin dugulako. Udalbiltzak azken finean egin duna da nazioarteko legediak babesten duen herriek beraien burua antolatzeko eskubide hori erabili, gauzatu egin dulako. Gure etzaiek, Euskal Herrian etzaiek ez duten nahi Euskal Herria antolatzerik. Ez duten nahi Euskal Herriak bere nortasun politikoa berreskuratzerik. Ez duten nahi Euskal Herria hitza erabiltzerik ere ez. Hemen aurretik ikusi dugun obra honek oso ondo azaltzen duen moduko egoera erreal baten bizi gara. Horren aurrean, zer egin behar dugu? Horren aurrean egin behar duguna da itxaropenaz jokatu, orain arte bezala herriaren ganako maitasunaz jokatu, orain arte bezala eta indar berritsuaz, indar gehiagoaz, herrian antolatu. Antolakuntzetan parte hartu, parte zuzen hartu, parte dinamiko hartu, parte entusiastikoa hartu. Gure herriak bere indarrakin nahiku dabelako bereri dagozkion eskubideak berreskuratzea. Bere indarrak aktibatze ezkero herri honek, bere indarrak bildu ezkero eta bide bakar baten ipintzea ezkero, herri honek dauka kapazitatea, dauka almena, eskubide horrek errespetat arazteko bere auzo kideeri. Hau da, Espainiko estatuari eta Frantziko estatuari momentu honetan. Eta Euskal Herria beti izan denez solidario beste zapaldutako herriekin batez ere, beste zapaldutako herrietan gertatzen dena gertatuta, guk ere solidario izan behar dugu momentu berean herri hoiekin. Beraiek diren bezala gugaz solidario, eta hor froga asko daitugu, guk daukagun eta pairatzen dugun egoeran aurrean munduko beste herriek nola babesten gaituen alduten maila guztietan. Beraz, animo, indarrak bildu eta gure eskubide guztiak berreskuratuko ditugu. Eskerrik. Euskalduna izatea, Saharatarra, Indioa, edo beltza izatea bezalakoa da. Gure herrian, gure etxean arrotz sentitu gaitezen nahi dute munduko jauntzuek, baina gu arro gaude garenaz.